Bueno, hasteko eta behin, ikusteko mundu honetan badabilela jende bat euskaraz diharduena edo interesatua behintzat, eta bestetik proiektu berriren bat edo sinergiak bilatzeko asmotan, ezta? Hasiera puntu bat bezala, eta gero hor sortu daitezkeen ideiai edo beste atmosfera bat edo bide bat emateko, ezta? Bai, azken finean orain arte inorketzuen egin eta gu horretan gabiltza, ezta, bideojokoen munduan eta ikusi genuen beste elkargune edo topagune bat izan zitekela hau, batez ere euskaraz honetaz dihardugun ona edo nahi dutenena edo bintzat, baita ere ikusgarritasun bat ematen diolako olako topaketa bat egiteak. Eta, hasiera edo lehen puntu ezela jarri nahi genuen jardunaldi bat izan da. Hortan dabiltzan aditu, jokalari, ikasle, denetariko jende interesatuak ere bai, bildu eta, diagnostiko txiki bat egin eta gero hortik aurrera ikusteko zer egin daitekeen edo nola bideratu daitekeen bideojokoak eta euskara uztartzeko bide hori, ezta. Egia da alde batetik, eta orain arte behintzat ikusitakoan arabera ez daudela produktu asko euskaraz, ezta, bideojokoen inguruan. Orduan, aditu batzuk esate dute, zenbakiak egiterakoan arazoa daudela, nonbait, ez dakit, bideragarritasun bat edo emateko, eta horretarako gonbidatu bat ekarriko dugu, eta berak adieraziko dugu ikusten dituen arazoak, eta aurkitu dituenak, eta bera saiatuko da saltzen ikuspegi hori, ezta? Baina bestaldetik ekarri nahi izan dugu baita ere Kataluniatik gonbidatu berezi bat, eta hau bera izatez gaztelania duna da edo hiztuna, ezta? Egunerokoan horrela ibiltzen du, baina katalana ere bada, eta orduan kurioso egin zitzaigu, berak jokoak ingelesez ateratzerekin batera, beste hizkuntza batzutara eta tartean minorizatu askotara itzultzen ditu, ez? Adibidez galegoa, euskara, katalana bera, ez? Eta, hor ikusten da kontrapuntu bat dagoela, eta berak dioenez, onura batzuk ekartzen dizkio, hizkuntza minorizatu horietara itzultzea. Ikusiko dugu, bi ikuspuntuak jarri ondoren, zertan dauden, non datozen bat eta non ez, ezta? Olako zantzu batzuk bagenituen hasieratik, ezta, Euskal Herrian ez dagoela edo ez duela hainbesteko indarrik, eta horretarako kazetari bat gonbidatu du Julen Zabaia, bera aditua da eta hemengo industria eta baita estatukoan ere badauka esperientzia, eta bera kontatuko digu irakurri ahal izan dugunagatik eta estatuan bi atrakzio eremu edo bata Katalunian egongo da indartsuena dena eta bestea Madriden dagoen, ezta? Eta, ikusteko dago, ea nun saretzen den eta berak esplikatuko digu ea zertan datzan eta gehien bat, ezta? Guk guztiak esaten diguna, bideojokoen mundua interesatzen zaion orori eta euskarazko ikuspuntu bat edo ikusi nahi duena eta horretan interesa daukaen edonori, bai bideojoko zale izan, jokalari, kazetari, ikasle, garatzaile, orori zuzendua dago. Hasierako jardunaldi bat izango da, saiatuko gara ororentzako izaten eta ez izaten oso pisutsua, ezta? Eta, doainik da, jokotecnia.eusen izena eman daiteke eta gonbidatuta zaudete.